japonesez nendo dango, inglesez seat balls, euskaraz hasi pilotak deitzen direnak egitea. Azkenean egin duguna da aurreko egun eta asteetan batzuek eta besteak eta bildutako hasiak hemen ditugunak Euskal Herriko batez ere hemen gure inguruko alde Kantauri aldeko zuaitz zuaska normalenen hasiak eman dezagun urrak ezkurrak aritzarenak eski astigar lizar gerezi ondo elorri guzti hoien hasi eta ezur eta ezkurrak nahastu kompostarekin eta hori dena nahastu buztinarekin eta horretik ateratzen direna dira buztinezko pilota batzuk honek barruan izan ditzake bost pasei arbolen hasiak beste sastraka landare txikienak gehi guk erantzi dizkiogun alpapa garagar laguntzeko honen helburua zein da ba zuhaitzak egin ditzakegu landatu hori historikoki gizakiak beti egin du edo egin dezakegu erein eta ereitean problema daukagu bueno arrakasta tasa bat dagoela asko pues txori jango dituzte xomorroak bestek lehorrak izoratuko ditu bueno elur barkatu buztin pilotak egitean eta kompostaz aberaste egitzean ahonditzen deguna da bizirauteko ahalmena eta ernetzeko ahalmena. Orduan, bueno, hemen gaur usurbilen egin ditugun pikor edo bola hauek, pilota hauek, ba utziko ditugu astebetez lehortzen eta kasu honetan usurbilgoak botako ditugu argi egunean ditugun hauek hemen inguruan daukagu errauskailu egiteko asmoa zegoen desmonte astapito hori. Eta bueno, instituzioak egin dituzte beren repoblazioak eta guk egingo ditugu beste batzuk pixka bat, bueno. Eta mate urragoak, baina urte batzuan egiten baldin baitxugu hor basoa edar bat lortuko dugu egotea. Bueno, hori da gauza politata eta ederra. Eta, bueno, badirudi Euskal Herrian ere batzuk gaidia egiten modu pribatuan, ez da lekua falta. Abia duro handiko trena, dela autopistak dira, industrializazioa eta gero desindustrializazio batik gelitu direna inbeste ere mu. Eta, bueno, horren bertsio bat Euskal Herrian ez dut nik asko ikusi, baina leku askotan ikusten dena da. Zaten dena gerrilla gardenin, badaukazu terreno bat alperri da ona, landareak ez du ogirik eskatzen, eta zu erin ditzakezu, azkarrazten diren landareak, gehi, jangarriak. Eta idan erresistentzia, bizira upena, edo bizitzeko estiloa, edo munduarekin gehiagia ezazarretzeko modua. Hau, antolatu dugu elkarlanean Zangozako ikastolarekin. Hain zuzen ere, gu baino lehen Euskal Herrian beste batzuk indizuzeko, hau egin dute Tuteran, Nafarra Oinezean, Oinez basoa egiteko. Oain Zangozan egitera dihoaz, eta horrean haiek ekarri dituzte hango landare diari dagozkionea hasiak, eta berezi ditugu beste pilota batzuetan, eta lehortu ondoren aste betez bialduko ditugu, edo gu jungo geha haiekin botatzera Nafarra Oinezean. Bueno, Oinez basoa ja badarama, hau da laugarren urtea, antolatzen dena, Nafarroan, Oinez proiektuaren barruan, nolabait esateko, lehenengo urtean eta Tafallan egin zen, gero Arbizu, iaz Tuteran, eta gaur Zangotzan. Zangotza da Nafarro Oinezan antolatzen duena aurten, eta orain arte izugarrizko arrakasta izan duen proiektua da, ilusioz beteriko proiektua da, eta momentuz, 17.000, 18.000 inguru arbola landatu dira orain arte. Gu arten, Zangotzan, gure helburua da bi baso landatzea. Alde batetik hango itxitako zabortegi batean, zonalde oso degradatu batean, egin nahi dugu, sortu nahi dugu baso bat landare autoktonoekin, eta gero beste alde, baso jangarri bat, zonalde baratzez beteriko zonalde batekin, hango landaretzarekin ere bai, baina ja fruta arbolarekin, eta jangarriak izango diren fruituekin. Eta gero bestalde aurten berrikuntza bat ezarri dugu, baita ere nola baita egongo da aukera hegaztien eta zaguzaharren etzolak apadrinatzeko aukera egongo da. Zoragarri, mila esker zuen harreragatik, eta oso gustora gaude. Kriston giroa dago eta egun polita benetan, eta gainera eguraldi honarekin.